ongi etorriak antzoki eder eta dotore honetara. Victoria Eugenia antzokiak 100 urte betetzen ditu gaur, eta horregatik elkartu gara gaur hemen. Egun pozgarria benetan. Donostiarentzat berezia baita antzokia, gure ondare preziatua, eta noski, egun hau berezia da ere antzokiarentzat. Dakizuen bezala, urte guztian zehar egin dizkiogu keinu xumeak eta simbolikoak antzokiari. Baina mendeurrenaren egunean, aparteko omenaldi bat egin nahi izan diogu. Txampaina eta altza ditzagun kopak eta topa egin dezagun Victoria Eugeniatik. Mila esker eta gaur polita izan dezezuela. Gora Victoria Eugenia, eta beste urteako. When you're crying, you bring on the rain. We got the rain, it's high, up inside.